Sustraia saioa pantailetara itzuli da. Eta hasteko Ordiziako azoka bereziaren laburpen zabala prestatu dizuegu. Albistegian Lurgintza Sozietate Kooperatibak Azpeitian zabaldu dituen instalazioen berri emango dizuegu. Gero, Ibai Abeltzain gaztea bisitatuko dugu. Piriniar arrazarekin egiten du lan eta oroar bertoko arrazak izugarri maite ditu. Nabaridasen amaituko dugu. Igandean 17:00. Bertan antolatu baitzuten Arabako match bilketaren jaia, eskualdeko ardoak ezagutarazteko asmoz. Asteak igaro dira irailaren hasieran Euskal Jaien barruan Ordiziako azoka berezia antolatu zutenetik. Baina hain azoka garrantzitsua izanik, sustraia saioaren itzuleran egun hartako konturik nabarmenenak errepasatuko ditugu. Asteazkenetako baserritarrek ez zuten huts egin, egun hau saltzeko onena ez izan arren. Ez, gaurko azoka ez da gutxeako, zergatik jende asko ibiltzen da, hemen, ikus miran, baino salmentak gutxigo izaten dira, orduan. Akustezu produktua baino gutxigo saltzen da. Esan dezakegu azoka ezberdine dela, salmentan alorretik ez dauten aldaketaik edo batzutan gutxigo saldu izan deu, baina ezkenen gure artean itzein, jende ezagutu, harreman berrik sortu eta hortako proiektzen deun egun berezioa da. Goizean goiz, frontoian, ekitaldirik garrantzitsuenetako bat prestatzen hasi ziren. Gazta lehiaketa. Artean epailerik etzegoela, antolakundeak gaztak zenbakitzeari ekin zion, ekoizleen izenak ezkutuan edukitzeko. Kanpoan aurreko 10 lehiaketak irabazi zituztenak zeuden, izan ere, lehiaketa honek ospe handia ematen die Idiazabal gazta egiten duten artzainei. Haiekin batera, artzain gehiago baziren, bai eta talo postuak, Arabako upategiak, sagardotegiak, denak oso beharrezkoak indarrak berritzeko. Ardogileentzat ere oso garrantzitsua da beste ekoizle batzuekin sinergiak sortzea. Euskadin gazta eta ardoa, eta batez ere Arabako ardoa, erlazionatzeko dagoen sinergia aprobetxatu behar da. Sinergia hori oso garrantzitsua baita guretzat. Elkarren eskutik joan behar dugu. Batez ere Arabako ardoen kasuan. Goizak aurrera eginala giroa berotu zijoan. Musikak gainezka egiten zuen Ordiziako kaleetan eta urtero bezala milaka lagun bildu ziren iraileko lehen asteazkenean. Fruta, barazki eta eusko olio lehiaketek topagune garrantzitsua izan zuten Barandiaran plazan. Baserrietako ekoizpenik onenak plaza honetan ikusi ahal izan genituen, txukun apainduriko postuak gero eta ikusgarriagoak dira urte batetik bestera. Gipuzkoako Piriniar ganaduaren lehiaketa ere Ordiziako azoka bereziaren barruan sartzen da. Lehiaketaren 9 ataletan abere ikusgarriak ikusi genituen. Arraza autoktono hau edozein abere arrazarekin lehiatzeko gai dela ez dago dudarik. Lehiaketa erakusleio ezin hobea da, abeltzainek Piriniar arrazarekin egiten duten lan bikaina ikus dezaten. Piriniar arraza da, hemen Euskal Herriko bertakoa deun arraza bat, gaur egun aragitako ekoizpeneako bideratuta dagoena, bere garaian lanerako erabili izan dena, eta inguruneari oso ondo egokituta dagoena. Orduan, abeltzainek egiten dutena da batetikan arraza konserbatu, bere arraza garbia liburu genealogikoa mantendu, kontu nuki behar deu, Piriniar arraza izan dela, estadu mailan aurrena onartu zen liburu genealogikoa, beraz Gipuzkoarrak horretara intzindari izan zian, eta lan horretan jarraitzen dute, eta bestalde baita ere gizarteari erakusten dio hauek egiten duten lana, zer dan, eta kontuan eduki behar dugu arraza honekin, abeltzainak ez duela bakarrikan haragia ekoizten eta errentagarritasuna lortzen, baizik eta laguntzen duela baita ere gure ingurunea ezagutzen deun bezala mantentzen. Teknikariek, administrazioek, elkarteek eta jakina, abeltzainek urte luzeak daramatzate elkarrekin lan egiten.
Ustiapen ereduak kontuan harturik, abeltzain bakoitzak bere beharretara ondoen egokitzen diren abereak moldatzen ditu. Azken finean, abeltzain bakoitzak erabaki behar du norantz eraman nahi duen arraza. Arraza batek aukera ematen dizu, arraza barruan nahi desun helbiderako edo helbururako aukeratzea zure animaliak. Izan leike, animali bat bilatzea haragi gehiago ekoitziko duena, tamaino handiago duena, beste batek agian rustizidadea bilatuko du, animalien gaitasuna larrean bizirauteko eta aurre ateatzeko bere txekorra, baina elikagai gehiago eman gabe, abeltzen bakoitzak nahi duena erabaki dezake. Baina bide horretatikan, hobeakuntza egin dezake, eta mugak berez ez dago mugarikan, beti hobeagotu daiteke, egila da, bide batean ja gero eta hasian erresago dala aurreatzea eta gero gehiago kostatzen dela. Baina esan genezake lanean dabiltzala eta nik uste dut gaina oso lan honean. Aitor Arana arrasatearra izan zen eguneko garaile handia, 5 ataletan lehen saria eskuratu baitzuen. Dena den aipagarriena, txapelketara aurkeztutako abelburu guztien maila orokorra izan zen. Frontoian berriro, epaimaiak azken gaztak dastatzen ziharduen. Teknikariek, kazetariek, goi sukaldariek eta musikako eta telebistako aurpegi ezagunek osatzen zuten epaimaiak edizio berezi honetako gaztarik onena aukeratu behar zuen. Ordiziako Idiazabal gaztaren kofaradiatik adierazi zigutenez, lehiaketaren 50. urte hurrena zen, egun seinalatua beraz. 50 aniversario que... 50. urte hurrena da. 74. urtean hasi baikinen lehiaketa antolatzen. Hau da, lehiaketaren oinarriak finkatu zirenean. Ordura arte, lehiaketa askoz ere modu informalakoan egiten zen. Egia esan, badakigu 1909 urtean, gazta lehiaketa bat egin zela Euskal Jaien barruan, eta zeraingo Javier Muñoa izeneko batek irabazi zuela. Orduko 30 peseta irabazi zituen. Diru asko zen. Gerora, badakigu lehiaketak elkarteetan egiten zirela, eta geroago udaletxean. Baina 74. urtetik aurrera hasi zen lehiaketa ospetsua egiten. Beraz, hortik aurrera zenbatzen da. Orduko euskal sukaldaritza berria bultzatu zuten sukaldariek berehala egin zuten bat lehiaketarekin. Orain arte epaimaiburua Juan Mari Arzak izan da, baina aurrerantzean kargua Pedro Subijanaren esku egongo da. Elena Arzak harro agertu zen bere aitak egindako lanaz. Es una edición muy emotiva. Oso edizio hunkigarria da, batez ere aitarentzat. Eta Arzak jatetxeko familiarentzat. Oso eskertuta gaude, badakigulako aitarentzat Idiazabal gazta, eta gaztaren inguruan dagoen guztia oso garrantzitsua izan dela beti. Berak beti esaten zuen, pasioa ikusi dut. Natura ikusi dut, gure lurraldearen ezaugarri bat ikusi dut. Eta batez ere parte hartzaile guztiei, hartzain guztiei, garrantzia ematen zielako. Aitak parte hartzen jarraitzen du, baina horren zuzenean ez. Ya no tan directamente. Yo, en principio... Nik hasiera batean ez esan behar nuen. Lehenik eta behin iruditzen zaidalako jende gazteari lekua utzi behar zaiola. Baina azkenean kalaka eman zidaten eta konbentzitu egin ninduten. 72. urteaz geroztik etortzen naiz, baina gogoratu ere nintzen egiten. Nik batez ere gozatu egin ditut. Orain arte gozatu dudan bezala. Hau da, ez dut saltsa batean sartu nahi, gero ezin badute lehen bezala gozatu, eta horrelakorik gertatuko etzela ez ziurtatu zidaten. Niretzat egun hau sakratua da. Jatetxea ondoratuko balitzeren nik bertan jarraituko nuke. Behin bakarrik utsegin dudala uste dut, hanka bat hautsi nuenean. Lo demás, perfectamente. Eguraldiari dagokionez urte zaila izan bada ere, lehiaketan aurkeztutako gazten maila bikaina izan zen. Izan da kanpaina bat, hilabete batzuetan egon garela pizkat keskatuta lehorteekin.
martxoan, apirilen, nahiko justu. Baina, bueno, gero hobetu da pilo bat, eta kalitatean detikan emaitza osonak, eta kantitate be, gutxi gora bera pasada den urtean bezala espero dugu, oraindik kanpaina bukatu gabe dago. Aurten, lehiaketaren 50. urte urrenarekin bat eginik, 50 gazta aurkeztu dira. Begira, izan da oso polita zen, justo 50 urte urrena hemen, eta 50 gazta parte hartzen lehiaketan, eta, bueno, beti ordizi berezia da, baino gaur ere pizkat gehiago ere. Epaimaikideek hartutako erabakiaren ondoren, agintariek sari banaketari ekin zioten. Irabazlea, Eneko Goiburu izan zen, Segurako Ondarre baserrikoa. Laster bisita egingo diogu etxean, sari garrantzitsu horren ilusioa eta poza berarekin partekatzeko. Irailaren 16an Lurgintzak bulego berriak inauguratu zituen, Arantxa Tapia sailburua bertan zela. 1971 urtetik egiten duten lan garrantzitsua instalazio berrietan egingo dute aurrerantzean, eraginkortasun eta erosotasun handiagoz. Lurgintza nekazaritza eta abeltzaintza garapenerako kooperatiba da, eta Gipuzkoako baserritarrei zuzendua dago. Helburu nagusietako bat lurraldeko nekazari eta abeltzainen bizikalitatea hobetzea da, haien lanaren aitorpen soziala eta kultura bultzatzeaz batera. Ikusi dugun bezala, Ordiziako azoka bereziaren barruan Gipuzkoako Piriniar ganaduaren txapelketan parte hartu zuten abeltzainetako bat, Ibai Alberdi izan zen. Aretxabaletako Zaloina aurrekoa ustiategian bisita egin diogu, eta Ugaztei mendiko larreetan, 600 metroko altueran, 2 urteko Piriniar arrazako bigantxak erakutsi dizkigu. Piriniar ganadua primeran egokitua dago paisaia malkartsu eta aldapatsu honetara. Bertoko arraza horren ezaugarri nabarmenetako bat menditartasuna da. Hainbat lotetan banatuta, Ibaik 75 abelburu gobernatzen ditu, eta txahalak batuz gero, 115 bat abere dira guztira. Lan egiteko erabiltzen dituen lursailak 38 bat hektarea dira. Ibairen gurasoek duela urte asko egin zuten Piriniar arrazaren alde, arraza Piriniarrak oso emaitza onak ematen dituelako, ingurunera oso ondo egokitzen delako, eta bertoko arrazarekiko konprometituta sentitzen zirelako. Iaz, Ibaik ustiategiaren lekukoa hartu zuen. Belaunaldien arteko erreleboa albiste bikaina da beti gure herriko abeltzaintza sektorerako. Hala eta guztiz ere, Ibairen grina lehen sektorea zen eta ganaduaren alde egiteko dena alde batera uztea erabaki zuen. 24 urterekin sektorearekin konprometitutako gaztea da. Ni honekin hasi nintzen 2023ko urtarrilean. Fabrika baten inguen lanien, baina gurasoek eta aspaldixen ganauek eta aukien. Eta planteun hauen etxien aspaldi baserritxi bizitxi euren hauela, eta ontxe munda momentu bertatik bizitzeko eta... Ibaik dagoeneko badu ukulu berriaren diseinua, eta legezko izapideak amaitu ondoren, ura eraikitzen hasiko da instalazioak zabaltzeko. Ontxe gure etorkizunien, ikusten du handiketan jarraiketia, ikuilu bat handixo itxeko proiektu bat buruen daukuia, aurrera eramaten gabitz, eta hori bertan txalak izendu, da salmenta zuzenerako txalak izenketako eta leku eukin, ganauken egue pasetako leku euki eta horretxetako.
Piriniar ganadua ez ezik, Ibaik beste behi arraza autoktono bat gobernatzen du, Terreña arraza. Guk ontsemen Pirinekak ikusten dugu txekuek, eta gero terreinakin be lan itxen dugu, bertako arrazakin lan itxen dugu, autoktonoekin, oindala betian ikaitzak etxien Pirinekak eukidau, eta oindala 15 bat urtero pentsau bende terreina batzuk jartie, eta terreinapeaz gero eta gixo dauku, eta ontxe birrazakin lan itxen dugu. Piriniarrak errapetik kentzean saltzen ditu, eta terreinak arkperak gizentzen ditu haragi sortak egiteko, edota Bilboko harakin batek saltzen dituen hamburgesak egiteko. Guk txal Pirinekuek destetien gentzen dugu, ez duen azten biak eta txal sekorrak saldutzen ditu destetien, eta gero terreinuek gizenketan dugu, aposta bauen salmenta zuzenerako txal terreinukin lan itxia, eta gure etorkizun oso urruin baten, gure ifintxie logotipuaz lan itxie, eta terreño logotipua ja eskuragarri dauenez, horrekin lan itxen astera, eta horretarako terreñoekin lan itxeko aukeri hartu dago. Piriniar ganaduak ia urte osoa ematen du kuluratu gabe. Ontsu ikusten dugu hemen Pirinekak ez die oso behi handixak, eta hori ikusten da zelako onda behi rustikoa dienez, ondo adeptetan diela bertako pastuetara, ja altura bateagaz, ez da ujan asko esaten dana, eta ondo mantenketan dien behixa die. Udaberritxin egura arte, abendu bukaerar arte, hemen pasetan dago honein eguak, honeik egiz esan hemen pasetan dago, bertan itxuatxoa daukielako, baina bestela ganaudan ape 3 hilabete kenduta urtedanak kanpuen pasetan dago, estensibuen lanien, eta ondo adeptetan dien ganaua da hortara. Hori delata, Ibaik abere ez oso handiak aukeratzen ditu, larre pikoetan eroso ibil daitezen. Hazienda handitzeko bere ganaduaz baliatzen da. Zezenak erosten ditu, baina aberekinen nazia ere erabiltzen du, eta bera arduratzen da intseminazioak egiteaz. Nire etxien adibidez ikusten da ze balore daukon atzetik indako lanak ez. Nik adibidez haitxak eta amak indaubien lan atzetik oso aberazgarrixa izen da, gure etxien da zen behixen bakarrik bidaz erositxa, beste dana etxien jaixotako behixa die, sekorrak erosten dugu kanpuen, eta etxeien jaixotako txalekin itxen dugu handiketan itxen duen dana. Eta hori ontxe apostetan gaitza apurtxo bat inseminetan eta apurtxoa mejoreta itxun etxeko ganauekin, baina hori importantzia etxeko ama izetia Eta nik uste dut askoz begeixa beteten dautzula niri pertsonalki etxeko behi bat, zure etxeko behi bat Euskal Herriko arrazaz lan itxiaz aparte, zure etxeko ama baten umiek eta dana etxeko jarraiketi eta dana zure linea batetik lanien zabitzela ikustie, horrek asko beteten duz niri. Abereekin lan egitea pozgarria da Ibairentzat. Niko indala urte bete emunotzan aldaketia bizitziai, egisa zan enaz damuketan, norberandako oso irabazgarrixa da, bizitxie gurosunagatik ez. Nien az damuketan aldaketia aldatu duten dana, hori ikustia gurasuekin dako lan bat aurrera erueten dozulazuk, gurasuen laguntziaz eta bertako gentia izaltzetazunien zuk, bertako arrasakin ateratako produktibetatia, niretako horrek askoz begeixau beteten duzt, fabrika batek emulik eustena baino. Eta jarraitxukot honekin borrokan eta duten bitxartien bertatik bizikot. Ibaik, gainerako abeltzain eta hartzainen antzera, bere lanaren garrantzia baloratzeko eskatzen dio gizarteari, beharrezkoa baita landa eremuek ondo zainduta jarrai dezaten. Ganadu saliek, pastoriek, bihorra daukon gentiek eta asko mutetzala lurrai eta
lekua, ez bakarrik baserrixek eta mendixeke garbi mantenketako, jentie lan haitzen dau pistak egoteko, pisten auzolanak, basue garbi egotie, baserritxar barik hori elitzak egongo. Eta sozietateak nik uste dut bai, nik ikusten dutelako jentiek gero eta gehiago erosten daulako herrik txik, nik saltzen dut eta ikusten dut jente gaztiebe bat horrela bultzaketan da. Nik uste dut jentiak bultzaketan bau, bultzaketan dauena baino gehiago, baserritxarrak lan hoba ingo dau eta lan gehiago emungotza, askoz be gehiago emungotza gizartiai baserritxarra balorauta sentitu duten bada, ez bada sentitu duten baina. Kalitatezko elikagaiak ematen dizkigun, gure kultura tradizionala zaintzen duen eta ingurune naturala mantentzen duen sektorerako ibai eta bera bezalako gazteak ezinbestekoak dira. Ibaik Piriniar ganadua sustatzen eta bultzatzen ere laguntzen du gure ondare aberatsaren parte delako. Igandean, hilak 17, Arabako Errioxak bere egunik handienetakoa bizi izan zuen. Urtero bezala duela 28 urtetik, mahats bilketaren jaia ospatzen da eta edizio bakoitza urtero Arabako hegoaldeko udalerri batean antolatzen dute. Aurten bigarrenez, Nabaridas herrixkari egokitu zaio anfitrioiarena egitea. Herriak dituen 9 kilometro kuadroetan 200 lagun baino ez dira bizi eta bisitariak hartzeko prestatu ziren denak. Bisitaririk gehienak Euskaditik etortzen dira. Beraz, goizean goiz, Arabako Errioxako herri bakoitza bere postua prestatzen hasi zen, handik gutxira, lurralde paregabe honetako arreta handiz zaindutako ardoa dastatzeko. Euskolabeleko errekiek, taloek eta Karitaserako dirua biltzen zuten eskualdeko parrokietako pintxopostuek indar berritzen lagundu zieten bisitariei, emozioek eta dena ikusi beharrak gozea eta egarria pizten baitzizkieten. Dastaketetan erabili beharreko kopak barrutiaren sarreran saltzen ziren ohitura den bezala. Mahats bilketaren jaia antolatzea korapilatsua da eta Nabaridaseko biztanleen eta inguruko herrietako voluntarioen laguntzari gabe ezinezkoa izango litzateke. Bueno, pues llevamos 15 días. Jotakei ibili gara azken 15 egunetan ia herri osoa. Azken astea oso estresagarria izan da. Udalean maiatzeko hauteskundeekin bueltaka ibili garelako. Beraz ez gara geldiekon. Estresagarria izan da, baina aldi berean oso polita. Nabaridasen harro gaude jaia antolatzeaz eta geure herria erakusteaz. Ekitaldi ofiziala hasi aurretik, Arantxa Tapia sailburuak Arabako hegoaldeko mahastizaintzari eta ardogintzari buruzko datuak eman zituen. Kalitatea, diferentziazioa eta benetan merkatuan Arabar Errioxako ardoa ondo baloratua izan dadila. Hori da gure helburua eta horretarako aurten egindan bezala egingo dugu posizionamendu horren eta merkaturatze horren aldeko kanpaina garrantzitsua datorren urtean ere promozio hori lagundu ahal izateko eta upategiekin joan ahal izateko. Euskadiko ardorik onenekin jarrera gizabidetsua erakustea eskatu zion Arabako Foru Aldundiak Euskal Herri osoari. Con un pequeño gesto, consumiendo... Keinu txiki bat egin da. Munduko ardorik onenetako bat kontsumituz, hau da, Arabako Errioxako ardoa kontsumituz, gure lurraldeari, Arabako Errioxari eta gure nortasun eta izaerari eusten lagun daiteke. Upategi handiak, ertainak eta txikiak, eta batez ere nekazariak sostengatzen dituen ekosistema hau aurrera ateratzen lagun daiteke. Keinu txiki bat egin da, bertoko produktu bat eta munduko ardorik onenetako bat, Arabako Errioxako ardoa kontsumituz, arduraz kontsumituz jakina,
Gure herrialdeko zati handi baten nortasunari eusten lagun daiteke. Una parte muy importante de nuestro país. Mahats bilketaren jai guztietan bezala, Euskal Erakundeek Arabako Errioxako ardoak babestu zituzten. Izan ere, ardogintzak aberastasuna sortzen du, gure kultura sustatzen du eta mundu osoan ezagutarazten gaitu. Urkullu lehendakariak ez zuen urteroko hitzordua huts egin. Nabaridaseko eta Guardiako dantzari taldeekin hasi ziren ekitaldiak Raquel Blancok gidatu zituen. Aurtengo pregoilaria Inigo San Millán sendagile ospetsua izan zen. Pogačar txirrindularia entrenatzegatik ezaguna, minbiziaren aurkako txertoaren bila dabil nekaezin. Jaiotzez eta harimaz Arabako Errioxarra sarri bisitatzen du bere eskualde maitea. Ondoren, Arabako Errioxako herri bakoitzeko bi aurra gertokira igo ziren zapaldu beharreko mahatxez betetako saskiak zeramatzatela. Silvia eta Kepa arduratu ziren zapaltze ofiziala egiteaz, Nabaridasen aurrekoan egindako jaian ere Kepa arduratu zen horretaz. Pixkanaka lehen muztioa atera zen eta bertan zeuden agintariek eta frontoiko plazara etorritakoek dastatu egin zuten. Sustraia saioaren lantaldeak protagonista batzuekin hitz egin zuen, festako pregoilariarekin hasita, noski. Emozio eta arrotasun handia, zeren lurralde honetakoa izanik eta hain urrun bizi naizenez, nitaz oroitu direla ikusteak arrotasunez eta pozez gainezka jarri nau. Joseba Fernández, kuadrillako presidenteak, Arabako hegoaldeko aberastasunak azpimarratu zituen, munduko ardorik onenetako bat edukitzeaz harago doazeta. Ardoa baino askoz gehiago da. Kultura, gastronomia eta batez ere bertoko jendea da. Arabako Errioxako jendeak badu zerbait berezia. Arabako Errioxako herriek, 3-4 izan ezik, badute ezaugarri komun bat. Txikiak dira eta jendea nekazaritzan aritzen da, edo abeltzaintzan. Gure herriak bereziak dira eta zerbait berezia eskaintzen dute. Muchas cosas. Euskal kontsumitzaileek euren herriko ardoen alde egin behar dutela adierazi zuen Abrako presidenteak. Olako jai giroa, olako festa beharrezkoa da gure zonaldean. Euskal Herri osoan ezagutarazteko euskalduna garela, ardo euskalduna egiten dugula, eta Arabako Errioxa dela kalitatezko ardoa. Mahatsa zapaltzearen protagonistek, Kepak eta Silbiak, egun berezia bizi izan zuten. Harro gaude, bigarren aldia da eta ez dugu urduritasunik eta arazorik izan. Nire kasuan oso urduri ibili naiz. Lan pixka batekin behar da, baina ondo pasatu dugu. Ekitaldi ofizialak amaituta, Nabaridaseko kaleetan musika eta giro ona izan ziren nagusi. Mikel Garaizabalek egindako dastak adibidez, ezin hobeak izan ziren Arabako Errioxako ardoak eta zehazki Nabaridaseko ardoak ezagutarazteko. Gaurkoan ingo duguna da, ezagutzera emango ditugu Araba Errioxako ardoak eta konkretuki Nabaridaseko ardoak. Bertako upategiak, hainbat upategi ditugu, eta ingo duguna da ikusi pizkatxo bat ze ardo mota egiten ari gaur egun Araba Errioxa. Hasiko gara urteko ardo txuri batekin, gero kupelean hartzitutako beste ardo txuri bat, eta ero ja 3 ardo beltz. Etxe ederrak eta kale estuak dituen herri txiki hau jende gogotsuz bete zen. Denek gozatu zuten gure lurraldeko ardoez eta janari postuetara jo zuten indar berritzera. Mahats bilketaren jaiaren 28. edizioa arrakasta handiz amaitu zen. Jai horren espirituak Euskadin jarraipena izan behar du urteko egun guztietan,
euskal ardoen eta kalitate paregabearen aldeko apustua eginez.